bigarrena, eta urbieta hirugarrena, urbieta lehenengo eta urbieta gogoetan jokatuko dugu. Industrial arteko lehi izango da, txapelketan 10 minutuak parte hartu dute, amairu jokotara izango da gaurko partida, eta epaile eraketan, saxari lanetan, Euskadiko Kirol Federazio presidentea izango dugu, Euskadiko Bitxuletan, eta partida bera hasiko. Gorriz arituko dienak, Urbieta bigarrena eta Urbieta hirugarrena, atxeskua, mesedez. Eazkana eta atxos ordezkatuz, eta hemen zuen ezkerretara Urbieta lehenengoa eta Urbieta laugarrena, Eazkana eta atxos. Txampona tokatzen denak aukeratuko du sakea edo errestoa. Sakea aukeratzen denak, pilotari berak. Zuez emakiak zentzen, eta partidila.
biak 30, errestu 40.
Bigarren gaur pilotariei partida Britania egin dutelako. Txapeldunak aurtengo Gipuzkoako txapelketan zizurtu duteko osagaian. Beraz, Britania anteriorna saia hartari berehala egingo dugu. Saia Jose Maria Luego zizurtu duen. Eta Urbieta hirugarrena behar zana eta txos taldeak ordezkatuz. Txau. Nei sin caso,